Txina zaharreko ipuina. Jostorratza. Ubei lurraldean, amona zahar bat analizen farol baten argitan zerbaiten bila etxe aurrean. Handik bertatik pasatzen zen jendeak galdetu zion, zeren bila zabiltza, amona? Jostorratzaren bila? Eta denak jarri ziren jostorratzaren bila etxe aurrean farolaren argitan. Halako batean galdetu zioten amonari, non galdu duzu jostorratza, amona? Etxeko sukaldeko txokoan, erantzun zuen amonak. Eta etxe aurrean zabiltza bilaka? Hemen argi ederra baitago, eta sukaldeko txokoan berriz ez da bat ere?